Edo zu bai. Ba, hoxe. Zun zer moduz maitia? Bueno, etxean lan egitea bi aldiz lan egitea da. Bulegoko lana eta etxekoa. Aizu, guri emakume hori, zergatik irakatsi digute etxeko gauza guztiei irtenbide bat emateko gai izan behar dugula. Ba, horregatik, emakumea garelako. Ja, baina entzun, Aitorrek bere borondate guztia jartzen du, baina ez dio ematen. Benetan, ez dio ematen. Begira hau. Eta zer da hori ba? Aitorrek egin du, malen entzat. Alorito. Zortziretan esnatu. Zortziterritan gozaria. Bederatzietan etxeko lanak. Amar terditan jolasaren txokoa. Amaika terditan etxeko lanak bi. Amabiter ditan, gimnasia. Ordu batak eta larden, bazkaldu. Ordu biak eta larden, siesta. Eta hau, beragatik jarri du. Malenek, hiru urte zituenetik, ez du siestarik egiten. Bueno, baola, egunero. Eta gero, badakizu zein den, umeari augustia betearazi behar dion, ez da? Ni, lamenda, lerenda. Aitorre, oloko zeak ditu. Ui, begira falta zitzeguna. Neskak! Kaixo! Juhu! Txin, txin! Ze? Egon txarra da? Na. Malen eta iraia lokartu direnetik asko betu du. Eta zu? Ondo, tinderrak ingon eta bera. Gogoratzen lehen goguneko fitxajea. Goizekoa, arratsaldekoa, atzo gauekoa. Matxa, bidaltzen ez zidana. Bizi laguna? Hori, hori! Maria! Maria, oso zai da zure fitxaje bilduma kontrolatzea. Ai, jode, bueno, berdin da. Idaz egin dit? Ostres! Eta? Zer egingo duzue, sextin? Ba, ez dakit, baina igual, geratuko gara. Maria! Maria konfinamendua. A ber, mediku Anderea. Zuk badak izu zelako beharra daukadan. Eta gainera, gizon horrek egin behar duena funtzesko jarduera bat da, ez? Bade, ikte morra. Ai, idazten ari zait. Sakurra duela eta gauean atera ditekela. Pena zukatua daukazula. Jode, ja, beti pentsatu izan dut, obesala, katu aukitzia, ez ataratzeko eta oin, behitxu. A ber, aber gero geratu nahi dudan. Ze, jakina! Sentitzen dut, baina gaur ezin dut. Eta hori, Maria? Aber, ezin diot lehenengoan baietz esan. Desesperatuta nagola pentsatuko dau. Maria, zu zara aditua. Eta bihar jartzen dit, bihar! Bihar ez! Egia esan derik Tinderan kontu honek inbiria emateit. Ba, badakizu, perfila sortu. Maria, ezkonduta nago. Bueno, ez zara lehenengoa izango. Tinderren danak daude ezkondutak. Ni ezik. Bai, oza, falta zitzaidara momentu hauetan, Maria. Neskat. Gora, kapari gabeko supereroiak. Hoxe. Eta gora, maskarillaren marka aurpegian. Kabuia! Gugati! Gugati! Gugati, neskak. Etxekoak.